Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Bueno, hoi bezala hasi beharko nuke saio hau gure bi komandanteak agurtzen, zuek biak, niri begira zadeten hoiek biak, baina, barkatuko diazue, oraingoan ez, uste dut sordioi egula ditortza txiki bat podcast hau abiatu genunetik gure jarraitzaile fidel bilakatu zareten hoiei, ze tontamentian bazarete o badira batzuk, eta horietako batzuen partez gainera oso hitz ederra jaso ditugunez, beraz gaurko gurra, zorrak itatzeko, gure entzule, edo beto esan da, gure fanatiko guztiei. Bai, bat nator horrekin. Hola, hortxe atzea. Eta bain, hori izan da, nora eramango gaituzu. Ba, autoan eramango zaituztet. Goi bikain. Udatarian gaude. Lehioak irekitatak kanpoan besoak zabalduta. Hori da, ez? Ja, oporrak gertu ditugu, eta asko, ez? Hasiko zineten, bidaia hori prestatzen, autoz egingo duzue askok, eta ez, eta autoz, pues hori ez, abentura bila eta esploratzera irtengo zarete. Ostra, aipatu dituzu, orain jabetu naiz, askotan esan diote puntu hori, ni hiltzen naizenean, nire jarrian jartzea nahi dut, Asier López, abentura zalea eta esploratzailea. Orduan zuretzat, eta oroar gizonentzat auto perfektua topatu dut. Jo. Ze emakumeak badakigu ez garela esploratzaileak, ez dakagula sen eta jakimin hori, eta gainera ez dakigula gidatzen. For the first time ever, we've completely reimagined the automobile. Introducing the men's only Ford Explorer. With no windshield wipers, no heater, no turn signals. Wait, no rear view mirror? No GPS? Are you kidding? It's missing all the parts created by women. Wow. Whose great idea was that? Vale, bueno, orain gizonok ulertzeko moduan, mesedez. Era bat berrasmatu dugu automobila. Aurkezten dizuegu Ford Explorer gizonontzako bakarrik den automobila. Haizetako garbigailurik gabe, berogailurik ere ez, keinukaririk gabe, itxaron, atzerako ispilurik ere ez dauka, GPS-erik ere ez benetan, emakumeek sortutako osagai guztiak falta zaizkio. Norena izan da ideia bikain hori. Horrela bai. Bai. Ze ondo. Errako txia, Bai, kontua da hori, Fordetxeak, Kanadako Fordetxeak zehazki, joan den martxoan, iragarki hau atera zuela, hori ez, emakumearen egunaren aitzakian, ziur gero martxotik aurrera ja, ez, betiko... Bai, oso parekidea diren iragarkiak egiten. Bai, baina ironiari gabe. Ironiari gabe. Eta, baina, bueno, iragarki hau ikusi eta gustatu zitzaigun, ez? Bai. Aitortu behar dut kosta egite zaitela Fordi buruz gauza honak esatea. Bai, Bai, ja azkure pixka bat nabaritzen hasi naiz azalean. Dakaten historia antikapitalistarekin. Bai, langile eskubideen defendatzaile sutsua Henry Ford, bai. Eta gainera justo duela pare bat aste Argiako efemerideak irakurtzen ari nitzela, jartzen zuen duela 55 urte, 1978ko ekainaren 7an, Inglaterrako Ford lantegi bateko emakumeak greban hasi zirela, ez, soldata parekidetasuna eta soldata berdinak eskatzeko, eta Ford, hori ez, aitzindari feminista izaki, Fordek etzien jaramonik egin. Agian pizka geroxia, edo ez? O ez? Bai, 1984an beste greba bat egin zuten, eta orduan hasi ziren gauza pixka bat aldatzen, pixkanaka. Aldaketak aroso. Bai, bazparedana batera agian. Ez, hori movida handia da. Bueno, kontua da, anuntzio hau ere izan zitekeen kondeszenditeagoa edo paternalistagoa, ez? Eta nik uste dut asmatu dutela, ez? Eta gaina asmatu dutela ikusteko seinale bada
iragarki hau YouTubeen dago, eta YouTubeko iruzkinak irakurtzen badituzu. Forokotxez. Bai, maskulinitatea euskorra darie, iruzkinei bakizu, ez? Bua, autoak, ez? Gizonezkoak asmatu zuten, gauza guai guztiak bezala, ez? Gurpila, ere bai. Bai, gurpildu maletak ez, baina... Hori, Eta beste modalitate badago da, ados. Gauza bidanak emakumeek asmatu zituzten, baina ez dakitelako gidatzen, ez? Gu gizonok ez dugu behar horrelakorik, ez? Guk orientatzen badakigu emakumeok ez bezala, eta ez? Eta kontua da, iragarkia ikusten baldin badezue, bukaera alderan, azpikaldean, letra txikian, ohar bat daukala. Jartzen du, ibilgailu hau ez dago benetan salgai. Nik uste nuen argitzeko beharrik etzegola, baina iruzkinak irakurri ondoren ondo dago argitzea. Ez da, ez dakit negozio handia ingo zuten hauek honekin. Ez dakit, baina benetan plazerra da iruzkinak irakurtzen. Eta, gainera, podcast honek, iragarki honek ematen digu aukera podcasta egiteko, ez? Eta errepasoa egiteko, emakumeek asmatutako osagai guztiei. José María, chacho, soy el coche que te está hablando. Me llamo Kit. El coche fantástico. Me han diseñado y tuneado especialmente para ti en Calzadilla de los Barros, provincia de Badajoz. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. Vale, mi arma. Zer? Non ginen? Errepasoa egingo dugu, ez? Iragarkian aipatzen diren osagailena. Ni burua joan zait Badajozera. Bai, ez da? Bai. Haizetako garbigailura joko dugu. Limpia parabrisasa, alegia. Vale. Bai. Frantzese ere esan barko dugu. Da, gondel de suiglas, esate zaio. Noski. Bai, horra baize haizetako garbigailua, en fin. Kontua da, haizetako garbigailua Mary Andersonek asmatu zuela, eta Mary Anderson 1876an jaio zen Alabaman. Eta beraz, Alabamako alaba zen. Alaba eta Alabama, izango ziren Alabamakoak. Alabaman. Hori da. Vale. Zeiz joko, originala. Kontua da, Alabamako alaba 1903an New Yorkera juntzela bisitan, eta tranbian zijoala konturatu zen gidariak aldiro tranbia geratu eta kanporaritan behartzuela haizetakoan pilatutako elurra garbitzera. Eta ordu arte ala egiten zen autoetan. Hau da, aldiro, gidaria, gelditu, eta autotik atera, eta kristaleko elurra, lokatza, hautsa kentzera, ez? Eta Alabamara iritsi zenean, Merik soluzio bat eman zion, arazo horri, eta soluzio asmatu eta patentatu egin zuen, hori importantea da. Hone bazekien, Bai. Eta egia da, gaur egungoaren oso antzekoa zela, ez? Azkenean, kanpoan eskuila bat, ez? Eta barruan, palanka bat. Hasieran eskuzera egin bertzitzaion gailuari, ez? Eta gero malguiki baten bidez, hasierako posiziora itzultzen zen eskuila, ez? Eta gero ja, asmatuko ziren, 1916an garbigailu automatikoa, 23an elektrikoa, baino oinarrian Merik egindakoa da erabiltzen duguna. Hala egiten zuten Alabaman, eta orain? Noraino? Orain autoko berogailua zitzegi behar dugu, eta Margaret Wilcoxek asmatu zuen, 1828an jaio zen, Chicagon. Well,
Eta ez egin zuen, Chicagoen. Margaret zan, garai hortako emakume ingeniari bakarrenetakoa, ingeniari mekanikoa zen, eta 1883an, beraz garbigailua baino 10 urterenago, asmatu zuen motorrak askatzen duen aire beroa autobarrura bideratzeko sistema bat. Asmatu eta patentatu baita ere. Kontua da, ez zula lortu temperatura kontrolatzea, beraz, kotxe barrukoak kiskaltzeko arriskua oso handia zenez. Detaile txiki hori, ez? Bai. Ez zen orduan merkaturatu, arrazoiengatik. Baino, hala ere, egungo autoko berogailuen oinarria hori da aprobetxatzea, ez? Motorrak sortzen duen beroa, hori ez, barruko habitakuloa edo berotzeko. Alegia, emakume baten brutaziotik datorrela, ondoren, neguan denok erabiltzen dugun, hori, kotxean, autuan. Hori da. Eta berdin, emakume bat ere okurritu zaion, keinukariak edo intermitenteak asmatzea. Frantsesez, no da? Arrapatu nazu ez, klinotant, izan daiteke? Begiratuko dut. Eta bai estatu. Bale. Klinotant. Baina, keinukari, nire bitzen zait, dagoen itzulpen, zehalako itzulpena batzuta handia pizkatotzak, baina hau osuna da. Bai. Hori da, klinotant asmatu dut. Oso garbi. Ez dakit nola, baina asmatu dut. Bitu. Eta, kontua da, Florence Lawrence izeneko kanadiar aktore eta asmatzaileak asmatu zuela. Aktorea zinema mutukoa, hasirakoa, eta Hollywoodeko lehen izarra esan zioten. Eta, kontua da, asmatu zuela hau 1914an, kanadiarra zen, esan dugun bezala, Hamiltonekoa, Ontariokoa, eta ez dugu topatu Sweet Home Hamilton dioen abestirik. Beraz, abestirik gabe jarritu beharko dugu. Bai. Florence. Bere koinukaria, azkenean, botoi baten bidez jartzen zen martxan, eta botoia sakatzean, autoaren atzealdean, loi babesean, guardabarrosean, eta frantzesez zer esaten dan ez dakit, eta ez nahi saiatuko asmatzen, alde banatan, beso batek seinale bat mugirazte zuen, botoiari sakatzean, eta gidariak eskuinera edo ezkerrera joan bertzuen adierazten zuen horrela. Eta galga argiare asmatu zuen argirik gabekoa, baina ez, hau da, galga sakatzean, frenatzean, stop zioen seinale bat atxatzen zen. Stop. Bai. Baina, berak ez zituen asmakizunak patentatu. Orduan, garaiko enpresa, autoenpresa hundiek merkaturatu zituzten, eta Lorenzek ez zuen sosik ikusi. Hollywooden zerbait ikusiko zuen. Hollywooden ere oso gazterik, zinema mutua eta eta sonoraren arteko hori, jauzi hori zaila izate zen, eta egia esan miseria gorrian hiltzen. Beraz, esan dezakegu, gure Florence asmatzaia bai, baina ez duen asmatu. Ez, diru ateratzen ez duen asmatu. Horez. Ez. Baina bere buruaz beste egiten bai, Hola. Bai. Hala, baixua. 52 urterekin. Beste hurrengo asmakizuna edo GPS-a izateke, iragarriak esaten duena, eta esan beharra dago GPS-a ez zuela emakume batek asmatu, baina GPS-a erabiltzeko, ezinbestekoa den teknologia Wi-Fi bai, ezaguna da, Hedy Lamarr. Florence bezala aktorea eta asmatzailea ere bai. Aktorea ere bazan? Bai. Baina oso personaje interesgarria da. Egia da, Bienan jaio zala eta Bienak musikarako ematezune abesti baterako. Bai, egia esan bai. Biena Ultravox taldearena. Oso ona. Baina hori gagian beste baterako utziko dugu. Musika klasikoa. Hori da, Mozart. Bai. Baina hori, nik uste merezi duela bere podcast propioa. Orduan saltatu egingo dugu GPS-arena. Ondiritzen mazaizu. Bai, eta Wi-Fi-ari, Wi-Fi deitzen jarretuko dugu, ezta? Bai. Ez? Wi-Fi? Bai, horrelasi behar dugu. Ez dakit. Frantzes ez duna esaten da. Seguro, ez dakit. Ego Amerikan seguro Wi-Fi esaten dutela. Vale. Bideo ere esaten dute. Bideo, ari da. Kontua da, azkeneko asmakizunera joko dugu, atzerako ispilua, edo retrovisorea bi hizkuntzatan gainera. Bai frantzesez, bai gazteleraz. Eta atzerako ispiluarekin pixka bat, lasaiago azalduko dugu kasu hau, oso berezia delako. Eta da, luzaroan, iturri gehienen arabera,
atzerako ispilua Indianapolisen asmatu zen, Estatu Batuetan, 1911an, eta gizonezkoek asmatu zen jakina. Kontua da, Indianapoliseko 500.000 lasterketa, oso ezaguna dana, urte hortan egin zen, lehen aldiz, eta Ray Ranun pilotuak ia dena prest zeukan, ez? Lasterketa parte hartzeko, bere marmon markako autoan, listorra esaten zion bere autoari. Txun segundu bat, hor zalantza badakat, Ray Ranun animatzeko ez esaten zioten? Ran. Ez dakit zeraten zioten. Bai, hori da. Vale. Kontua da, garai hartan, pilotuaz gain, autoetan mekanikari bat joaten zela, aurkariei adi egoteko. Hau da, ez? Atzetik eta norzetorren eta zertzegon ikusteko. Eta horixe falta zuen Ranunek momentu hortan, ez? Lasterketa hasi baino lehen. Bai. Eta horregatik bere autoari jarri zion oinarri bat, eta aurreko aldean, eta horri helduta ispilu bat atzera begira. Bai, hor arte. Eta ala nahi gabe, egun ibilgailuetan ezinbestekoa den atzerako ispilua, asmatu omen zuen, ez, eta esaten zuela, alabalitz ere ez, bersio ofizial hori sinestuko genu ere bai, asmakizun hortaz arro egoteko, ez? Bueno. Itzezun motiboa dagoela arro egoteko, hau da, autoa moteltzen zuten beste persona baten pixua eranztean. Bai. Eta erreflexuak ere erantzuna moteltzen zen. Elkarri esan bertziotelako, ez, ikusten zutena. Eta ala ere, beste, ez, mekanika hori edo kopilotu hori falta arte, ez izaien bururatu hori. Hori jartzea. Bueno, hobezen giza ispilua jartzea, ezta? Bai, gizon ispilua jartzea. Eta emakumeek, bai, beste, ez, nola ispiluak, eskuzko ispiluak erabiltzen zituzte, makillaje nola zeukaten eta ikusteko, lehenago bururatu zitzaien. Eta zein izan zen artista hori? Bi emakume aipatu behar ditugu. Alde batetik, daukagu Han de Rochechouart de Montemar. Hau honek izango du... Hau Uzesko dukesa zen. Hori izan da. Eta egia esan, marka desente dauzka. Lehen emakuma izan zen, Frantzian gidabaimena lortzen, ez? Dukesa izan da. Bai, 87an atera zuen, 1887an, jakina, 50 urte zituela, eta hurrengo urtean beste marka bat hautsi zuen, eta da Parisen, Bois de Boulognen gehiagizko abiaduragatik isuna jarri zioten lehen persona izan zen. Horre abiadura muga 12 kilometro ordukoa zen, eta hanek egin zuena zen kilometro orduko, 15 kilometro orduko abiadura eroan zirkulatzen ibili zen. Eta ziur naiz, ez dakit kroniketan jasota hango denez, baina albotik ziztu bizian, ez dakit, 13 kilometro orduko edo, aneren albotik bide bazterrean zala, aneren albotik pasazen lehen gizonak, esango ziola mondi, emakume behartuen izan. Bai. Baina, anek zer egin zuen, gizon hori ikusin zuen, eta orduan ez zuen harrapatu, zergatik 1910an, eta beraz, Indianapoliseko lehen lasterketa baino urtebete lehenago, ja badakigulako bere autoan, ez, dela jai markako autoan, atzera begiratzeko ispilu bat bazeukala. Ez dakiguna da, ideia hori berari bururatu zitzaion, ala, ote zeukan berri Dorothy Levitt ingelesaren liburuarena edo aholkuarena. Eta bain berari buruz itzengo dugu. Eta da Dorothy Levitt, Dorothy Elizabeth Levitt, Londresen jaio zen, 1882an, eta munduko neskarik azkarrena esate zioten. Seguro, apal, ez? Bai. Beramonak.
Ez dakit, edo bere buruari, edo gizonezkoak igual ez zuten horretarako... Seguro horrela zietela ditzen, ez. Eta gainera markak hautsi zituen, uretan, lehorrean, airean, eta ez, eta bueno, autolasterketak irabazi zituen lehen emakumea izan zen. Hau da, gizonezkoek parte hartzen zuen autolasterketetan. Askotan, olako kasutan da ez, lehen emakumea hau egiten lehen, ez, irabazi zuen lehen emakumea izan zen, baino gizonei irabazi ziren. Dena batera. Bai, 1906an emakumezkoen munduko abiadura errekorra hautsi zuen, 156,25 kilometro orduko. Bueno, hori bada. Bai. Despeinatzeko Usesko dukesa baino pixka bat azkarrago. Bai, dukesa pixka bat. Bai, eta txalupa motordunean ere marka jarri zuen, 31 kilometro orduko, edo 57,5 korapilo orduko. Bai. Pixka bat, lexiko nautikoa. Hemen entenditzen dugu, bueno. Bai. Iztu garri. Jatean segurako esperientzia dugu. Bai, etzan da. Eta hori, estropadak ere irabazi zituen, eta hegazkinean ere markak hautsi zituela badakigu, baina ez dakiguna da, baimena baute zeukan. Pilotu lizentzia ateratzen saiatu zela bai, lortu zuenik ez dakigu. Kontua da, 1909 liburu bat atera zuela, titulo luzekoa, emakumea eta autoa, gidatzen duten edo gidatu nahi duten emakume guztientzako esku liburutxoa. Oso zehat. Bai. Osa, argizekan ja hor arazo bat zegoela. Hori da. Eta gomendien artean dago, jaso zuen, hauxe, esate zuen, jarri esku izpilu bat, hau da, esan dugun zela, emakumeek erabilio izutena, ez, gainen eraman izutena, jarri esku izpilu bat, toki egokian, beste autoen artean gidatzean atzera begiratzeko. Oso gauza simplea dirudi, baino gizonezkoi ez zaien bururatu. Eta orduan esan dugu, 1909an kaleratu zuela liburuxka hori, eta beraz, gizonezkoek ofizialki asmatu baino bi urte lehenago. Oso ondo. Bueno, eta hau historiari buruzko edo saio bat denez, nolaz dugu guk geuk ere gomendatuko aurrera joteko komeni dela atzera begiratzea. Hori da, aitzaki horrekin podcast bat egin dugu, eta bai, eta hori, eta gaina emakume azkarrek atzera begiratzen dutela garbi geratu zaigu. Takata. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.